Pentekostes festaburua ospatzen ari gera, Espiritu Santuaren etorrera. Eta etorrera honekin, Elizaren eta kristau bizitzaren hasiera. Gaur 8 zeruretara igo zen Jesus piztuaren lekukoa, aitorlea, testigua dugu Espiritu Santua. Jesu Kristoren salbamenaren emaitza frutu nagusia. Mezako neurtitzan beraren gatik esan zaigu, poz emaile bikaina, etxelagun atsegin, sargorian aize fin, lan artean atxeden, nekean aringarri, malkoetan pozgarri. Jesu Kriston hitzetan abokatu defendetzailea, espiritu konsalatzailea. Bigarren gizaldiko San Irinioren esanetan, jaingoikoak bi esku izango balitu bezala. Bat, hitza gizon egin dena, Nazareteko Jesus, eta bestea Espiritu Santua. Jainkoaren indar eragilea, guztia sortu duena, profetez hitz egin zuena, Mariaren erraietan Jesu Kristo sortu zuena, Jesu Kristoren bizitza gidatu zuena, eta berindarra batez ere Jesu Kristoren piztueran erakustiziguna. Eta orain jainkoaren salbamenara guregan aurrera eramaten duena. Antzinako idazle batek esaten zuen bezala, bi esku horiekin esan genezake, jainko aitak bere maitasun besarkada eta pakeran musua ematen digula. Espiritu Santua jaingoikoaren maitasuna bai da. Batek esaten zuen erdiborman, arraiak azkenengo ikusten dutena ura omen dala. Esango nuke horrelako zerbait guri ere gertatu lezaigukela. Kristau bezala Espiritu Santuz inguraturik gaude, baina askotan ez gera jabetzen. Jesus piztuak eman digun arnasaren berri jakin gabe bizigera. Nor da Espiritu Santua? Azken batean eta oinarrian jainko aitaren eta semearen maitasunezko besarka da. Jainkoa maitasuna danez, jangoikoaren bihotza. Evangelioan ikusi dugu Jesus berpiztua apostolueri bere piztuerako arnasa ematen bizitza berria. Maitasun honen eraginez pertsona osoa eraldatzen da. Bera data bizi emailea, dena berritzen duena. Apostoluak hasiera batean triste eta beldurrez arkitzen baziran, kokilduta, orain ausardiz eta pozez, kementsu eta trebe, hasten dira berriona zabaltzen mundu hartzear. Ez da nahikoa belarriz entzutea jaunaren hitza, barrutik eta bihotzean onartzen ez badugu. Espiritu Santoren bitartez, ematen zaigu jainkoaren hitza gozatzeko, gureganatzeko, ulermena eta adimena. Barruko maisua dala esan izan ohi da. Horregatik irarku gaiak esan diguna, ezin dezake inork jauna Jesudara esan Espiritu Santuaren eraginez ezik, eta berdin jangoikori aba aita Espirituaren Santuaren maitasunez eta indarrez ezik. Eliza ez da gizonak sortu duen antolaketa edo eraikuntza bat. Espiritu Santuaren eraikuntza baizik. Bere sormena Espiritu Santua da, ikusi dugun bezala. Jesus piztuak bere arnasa hatza apostoluari emanez. Eta berdin bere batasuna, Elizaren batasuna, elkartasuna. Batasun hori ez da inposatzen,
edo derrigortasunez ezartzen, errespetos, maitasunaren ikutu leunez, zerbitzuan baizik. Lehenengo irakurgaiak esan digu, Pentekostes jaietan, Jerusalengo hirian, herrialde askotako eta hizkuntza ezberdinetako jendea arkitzen zala. Baina denak ulertzen zutela apostoluen berri ona. Norberak bere hizkuntzan. Alperrikakoak, iltzurpen aldi berekoak, elkar maitasunik ez badago. Edo bere koikeriaren esiak kentzen apurtzen ez baditugu. Eliza bakarra da, kerdoan guk aitortzen dugun bezala. Elizaren batasuna Espiritu Santuak egiten du. Jesu Kristo oinarri giltzarri duelarik. Hauetatik eten ezkero, esaten dan bezala, zenbat buru, hainbat aburu. Eliza sinisgarri izango da, elkar maitasunaren zerbitzua eta batasuna bizi badu. Elkar maitasunaren testigantza ematen badu. Lehenengo kristauengatik esaten zena, begira nola elkart maitatzen diran. Eta haien artean ez zegoen behartsurik, dena denentzako zenez, hemen ikusten da Espiritu Santuaren indarra. Normalean ez dira izan gizonen plangintzak eta egitarauak Eliza erreformatu eta berritu dutenak. Espiritu Santuak sortu dituen santuak baizik, Asisko San Francisco, Loyolako Ignacio, San Benito, Abilako Teresa eta bar. Elizako karismak eta bokazioak espirituak sortzen ditu, ez gizonen propagandak. Baina karisma, bokazioen elkartasuna eta harmonia elkarrinok osatuz hori Espiritu Santuaren lana da. Ortodoxo gozai batek esandakoa, Inazio Azin, Espiritu Santu gabe jainkoa urruten gelditzen da. Jesu Kristo aspaldiko pertsona bat. Evangelioa ipuia kontatzen dizkigun liburuska. Eliza antolaketa aspergarria. Elizako nagusitza zerbitzuaren ordez dominioa eta boterea. Evangelizatzea propaganda. Sakramentuak liturgiaren erritualeko rito batzuek eta morala azken batean zama astuna. Elizan nahi genduken udaberria Espiritu Santuaren eraginez izango da, eta bestela ez da izango. Orain, mesatarakoan, apaizak eskuak kaliza eta ogiaren gainean ezartzerakoan, Espiritu Santua eskatzen dio jainko aitari. Erregu honi esker, Kristoren Paskoa bertaratzen zaigu, ogi tardua, Jesu Kristoren gorputz odora bihurtuz. Sakramentu denak, Jesu Kristoren salmamena dakarkigute Espiritu Santuaren indarrez. Eta bukatzeko, eskerrik asko behar zuen jainko aita zure Espiritu Santua gure etxelagun egin diguzulako. Eta bidali guzu oparo zure arnasa, zure Espiritu Santua. Hala beti.